Aupa denoi, deprodia txizketan, eta bueno, hemen gira hileroko bazkiren zozketarekin. Aurreko hileko eta hileko honetako batera bengo ditu, ze ahaztu intzitzaidan, okupatuta bilin naiz eta ahaztu intzitzaidan egitea. Eta bueno, beraz ordetaz, bi zozketak batera bengo ditu, eta arrela ahaztu ingo bera. Bueno, beti bezala ez, bazkietza 10 euro kostatzen da urtegean egitea. Eta bueno, game erauntzeko bazkide egiteakin egiten diozuna da gure proiektuari bultza bat eman, eta abantai batzu dozkatzu, ba, adibidez, hilero, urte bete horretan, hilero jolas baten zozketan parte hartuko duzu. Eta beste zenbait abantaia. Ba, irabazlea ateratzen mazia zozketakoa, ba, bueno, jolas zerrenda bidaltzen dizugu, ordena hilurako jolasa dira. Eta horietatik bat aukeratzen duzu. Ez badao gustokorik zerrenda horretan, ba... ez daki musika oso altu da hon, bale, oen baxoago. Egiten deguna da, ba, bueno, aukera eman, 20 euro arterako jolas bat aukeratu zuk eta zeukera mateko. Ba, bueno, lehengo ekingo digu, hau dira parte hartzaileak, 34 justu aurreko hilean bukatze zitzaion bazkietza, beraz, lehenengo zozketan hartu aldu parte, biharrengoan jada ez. Ba, bueno, sorterik onenak, eta ikus dezagun, nor izan den lehenengoan irabazlea. Ba, 40 izan da lehen zozketaren irabazlea, orain, 34 kenduko dut. Eta berriz egingo zozketa, 40 berriz ere irabazi dezake. Sorte izugarria izango litzateke bi aldiz egidan irabaztea, baina, bueno. Ba, bueno, hil honetakoa ja, ea nor den irabazlea. Ba, beira, 41, iaia 40 bi aldiz. Ba, bueno, 40 eta 41ak izan zeate irabazleak, zuekin jarriko naiz kontaktuan, jolas aukera du dezazuen. Eta, bueno, besterik gabe, beste hoi sorterik, sortea izan dezazuela urrengo zozketetan. Eta, besterik gabe, amendan gurtzen naiz, izan dezazuela ilon bat, eta, alega, urren arte, aio.